Hendaiara joaten hasi zen, hondartzatik. Hondar artean, belar mototzak bizirik irautea lortzen duten alderdean eserita. Etxea ikus ezakeen Elizondoan. Leiho granateak eta inguru kremaz margotuta. Eta zalakoan, bera zegoen aldera, so imaginatzen zuen Juliak. Artean ere fitxa mordoa eraman ohi zuen patrikan. Eta noizbenka, zuzenketaren bat egiten zuen. Oharpenen bat idazten, definizioaren bat zirriborratzen. Munduarekin ez hausteko modu bat zen, bizirik sentitzekoa. Bero ezearen eraginez, erari lurrina zerion egun batean izan zen. Gandua zerion lurrari, eta hondarribiaren ikuskizunak irrealari zirudien ur gainean. Etzan egin zen. Hodeiek harin gururatzen zuten zeru urdina itsasorantz eta begiak itxi behar izan zituen. Haizeak, sekarrak, arez babesteko. Befoile enbolent, monsieur. Betaurreko xuriak sudurrean irristatzen zitzaizkion mutiko bat ikusi zuen. Eta haren txapel gorri bizaradunaren gainetik folio laurdenak antzetak baliran planeatzen. Elkarri segika, zeruan gora eta bera, xabel xuriak aiseari eskeniz itxulika. Mert, esatera beharturik sentitu zen. Hegaldatzear zeuden fitxei hitzen ziela. Gero, jadanik egan ez oso goiti zebiltzanak eiztatzen egildu zen. Laguntzeko lanik hartu gabe, sos egokion mutiko txano gorria zeharkatu zainduz. Ezingo dituzu denak jaso, esan zio mutikoak serio. Balorazio profesional bat egiten duenaen antzera. Izan ere, asko zebiltzan egan, 15, 20 agian, eta alde batetik papera harrapatzen ibiltzeak lotza ematen bazion ere, etzun nahi jendeak nahita boeta zituenik pentsaz esan. Beraz, jasotzeko alegin nabarmenak egin zituen.